autismoa munduan egoteko era ezberdin bat da. Susana, gurekin dugu. Susana, Anderren ama da. Susana, Gabon! Gabon denoi. Anderrek ere mundu honetan egoteko beste modu bat deko, ez da modu ezberdin batean bizi da, Susana? Beno, gure munduan dago, zuk eta biok bezalaxe, eta besteak bezala nahi du egotea munduan, bere eskubideak eskatzen, eta beno, beste umeekin bat egiten, eskolan, eta beno. Nahi dula, beste umeak nahi dutena. Isonek esan duena ere, 40 urterekin autismoa diagnostikatu diote eta berak esaten zuen. Autismoa ez da gaixotasuna. Autismoa da munduan egoteko beste modu bat. Zuk ere hori uste duzu, ezta? Ander ez da gaixoa. Hala eta guztiz ere, autismoa diagnostikatu zioten noiz, Susana? 2 urtekin, baina beno, bere pediatrak 10 hilabetekin zerbait zegoela pentsatzen zuen, eta nahiko azkar bidali zeniguten neurologia departamenturat ikusteko, eta jarraipen bat egiteko 6 hilabetez, eta hor ja ikusi zuten zerbait zegoela, eta Gipuzkoako autismoaren elkartera bidali zeniguten, Gautenara, eta hor ja argi erakutsi ziguten autismoa zela, eta azkar ja martxan jarri ginen, familia, eskolan, denbora horietan haurtzaindegian egon, eta elkarlana egin gitu. Eta hori da funtzionatzen duna. Zenbat urte ditu Anderrek? 11. 11 urte. Aizu, Susana, COVID-arekin, bitxo honekin, guztiok nabaritu dugu gure bizitzan oztopo berriak, arrisku berriak izan direla. Nola eraman duzuet zuek, batez be Anderrek? Egia esan, ni pentsatzen nun asko okerrago pasatuko zula txikiak, baina, ez dakit ulertu zuen ala ez, baina esaten zuen ezin gara atera koronavirus dagolako. Ez dakit ulertzen zuna zer zen koronavirusak, baina bera bazekien kalera joatekotan arriskoa zela gaixotzeko. Eta kostatu zaio ateratzea. Akizu, baimena izan genuen martxoaren 19 ateratzeko, eta kostatu zaio. Baina gero, eguneroko paseotxo bat ematen genuen, eta behar zuen, egun batean esnatu zen, eta lurrera erori zen. Tentsioaren jetxiera izan zuen, eta, bere osasunerangatik behartu genuen ateratzea. Susana, zuek egin duzuen lana, lan horretan 11 urte ditu Anderrek, eta 11 urte horietan zein izan da zuentzako, edo zuek nabaritu duzuen oztoporik handiena? Hasteko ez ezaguneko begiradak, eta Ander ez zuen mintzatzen, orain gutxi mintzatzen du, baina zertxo bait gehiago. Eta ulerrezina zen, beti kalean, ze ume politia, kaixo nola izena duzu, eta zenbat urte dituzu, eta bera, ez zuen erantzuten, eta batzutan soinu arraroak egiten zituen, eta beti flapping deitzen dena, horrela egiten zuen, askotan maiz pozik zenean, edo aserretzen zenean baita ere, bere emozioak erakusteko, era ezberdinan erakusten zituen. Baina, begiradak goiti, administrazioara joaten zarenean, edo zein gauzarako, desgaitasun paperak eskatzeko, eta hori, hor beti oztopoak, hilarak, medikoaren gara joaten zarenean, itxoiteko denboraldiak
luzeak izaten dira, eta zorionez, pixkanaka, medikuekin mintzatzen, eta bueno, badire tokietan, protokoloak dituzten gure umeak edo gure kolektiboko pertsona guztiak, ez bakarrik umeak baizik eta helduak ere, protokoloak dituzte, eta ez baldin badire protokoloak, gutxienez, dependitzen norekin topatzen zaren, errazten digute momentu txarrak. Eta hori eskertzekoa da. Hori eskertzekoa da. Gero Gero oztopo gehiago izaten dugu orokorrean eskoletan. Eskoletan da Kristo bordela. Zenta profesionalek orokorrean ez dituzte baliabidean itza. Gero beste batzuek agian ez pentsatzen dute ezagutu dutelako ume bat espektruan, denak berdinak direla. Eta saiatzen dute era berdinean egitea, ariketak edo soinketa edo zein gauza. Eta autismoarekin egokitu behar da benetan bakarkan. Ume bat, autismo bat, eta zaila da. Eta oso zaila da denontzat. Eta batzutan, aldi gehiegitan, familiak prestatzen ditugu materialak, edo konpartitzen ditugu, elkarlana. Lehen aipatu duzuna, Susana. Zer esango dizut, lehenik eta ben eskerrik asko, gurera etortzegatik. Oso interesgarria iruditzen zaigulako, batez be, nik uste dut ere, askotan ez dugulako, autismoa bizi duten familia batzuen egoera zein den, ez dugu jakiten, eta horrezagatik eskarrak eman nahi dizkizut. Susana, beste alde batetik, handerri, besarkada handi bat gure partez, zuretzat ere bai, eta familia osoarentzat. Eutsi goiari, Susana, eskarrik asko. Mire esker zuei. Eskarrik asko, aio.